Narekin. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Ines Osinaga, itxasoa da bide bakarra. Bakarkako bere lehen lana den arren ez dator bakarrik. Ines Osinaga, itxasoa da bide bakarra, elkarren eskutik. Hirugarren txapela poltsikoratu du Maialen Lujanbiok eta beste behin 2009ko eta 2013ko buruz-burukoaren argazkia ikusi da. Amets Arzaiosekin aritu baita aurten ere. Iñaki Muruak jantzi dio azkenik txapeldunari txapela eta beste 7 bertsolariak ere nolanahi ere bikain aritu dira. Saioa hasi orduko hartu baitiote tamaina oholtza berriari eta tenple honean eutsi diete 1300 lagunen begirada animo eta txaloei. Kaixo guztioi, eguerdion, ongetorriak gurean gaur magazinera. Abenduak 19 ditu gaur, astelena da. Atzo izan zen bertso txapelketaren final handia, lehen aldiz Iruñean, eta bertso gose zeuden txapelketa asterako bertsozaleak, eta finalean ere islatu da gose hori. 1300 lagunen olatuak izan dira, txalo zaparradak, malkoak eta isiltasun luzeak ere. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Maialen Lujanbio Zugazpi. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari, ta munduak hartu du nitxura aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Maialen Lujanbioren izena da, gaurkoan behin eta berri erantzungo duguna, baina baita beste bertsolariena ere. Lehen aldiz, 3 emakume heldu dira bertsolaritza finalan dira, eta denak bikain aritu dira. Bertan izan zen ere Hamaika Telebista. Bertsolari txapelketa nagusiaren finalaren eguna iritsi da eta Hamaika Telebista ona gerturatu da. 5 urteen ostean publikoak gogo handiz hartu du egun hau, izan ere iraian agortu ziren sarrera guztiak. Lehenbiziko urtez ere Iruñean ospatu da hemen Navarra Arenan. 13.000 pertsona elkartu dira hemen. Arnanetik. Ni Bizkaitarra naz, baina Arnanetik. Lizarrakoa, atortzutik. Etorri naiz. Eta gustora, Ataundik, Gipuzkoatik. Bai, biok elkarrekin ataundio, bai. Ni Erranetik etorri naiz, ustea. Bueno, ni Iruñatik, atzo hon ginen pixkot atontzen eta lanak egiten, eta goizetik, eta Iruñetik. Pixkat jarraitu ditut egon ginen Bilbon aurreko saioan, baina ez naiz bereziki zutxua, baina gaur gozatzen ari naiz izugarri. Lehenengo aldia da natorrena finalera, eta oso gustora. Ez naiz bekia. Bakarri finalera. Seitu saio gehiena bai. Etorri finale bakarrik. Aurten, baina beste askotan ibiliga, gehiotan ibiliga. Finalea guia edadetxoate badeu, eta finalea 80. final guztik, baina egi esan lehen hau semifinaleta eta gehiago. Ni neoni aurten telebistatik. Ez denak, ez. Ez, ia gehienak jarraitu ditut, eta, bikaina izan da txapelketa. Eta guain, uste dut goizin pixkot hotz hasi dela, jende hotz egolako ere bai, eta guain ja berotu dela, eta atxaldia, ja beste arraldoi baden.
Ez dakit, maila oso altuan iruditu zaizkit guztiak eta giroa eta ez dakit, oso polita. Bueno, niri gehien gustatu zaiena izan da Alaiaren bertsoa, Irribarrearen bertsoa, oso ondo, ez dakit, oso polita izan da bertsoa, nola esplikatu duen sexuaren inguruan, baino zaintzatik ere gustatu zait. Bueno, nabarmendu gehien bat 8 nivela, mailea. Eta bueno, bertso momentu puntualak egon die, hauek txarrago, baina, gehien bat ni dezakako nuke 8 mailea hori gaurko honen dauna. Lehen hau batetik 8 egote zan koskaiko hain ez daula. Berdintasun handi 8 artean da askota ez dakizu. Geo txapela bate jantziko, baina ez ez besteke intzikian Hoixenik. Gauza bea ez, garai baten igual erresago ikusten zen duen kiniela asmatzea erresagoa zen, aurten ere ditu kiniela noski, baina niretzat pozgarri edana da, hor dauden 8etatik edozeinek irazten badin badu gaur ere, ni enau harrituko. Eta oantxe egin topo baita Oiana Iboranekin, Julio Sotorekin, bikin egon naiz, eta 8 behar dute, baina egon zitezken hor elasai. Eta zoragarrie hoi da, zen maila daun, eta bueno, eta gero giro hau, ez du egunero bizi orduan, bueno. Gehien gustatzen zaiten ariketa edola azkenekoa izan da, ganbararen ariketa. Interesgarri iruditzen zait, azkenean bakoitzak ze gaietikan jotzen ikusita, dena gai berdina izan da. Eta hori interesgarriena hori, azkenekoa. Bueno, nik uste dut, hasieran kostatu zaila igual pixkot sartzera, zen erresa, eta gero ja behitik gora daudela, eta bakarkakotan egon direla hobekien edo gozatu dutela gehien. Idea ipez, ez nazaritua eta ez dakit, gustatzen zaizkit, bat baino gehiago, sustrai gustatzen zait, Maialen, Alaia oso ondo ere ikusi dut, ez dakit, edo nork. Ez naiz aditua eta dena gustatu zaizkit. Bueno, galdera zaila da, baino Maialen. Ne guztan arabera amets, eta nik uste goi-goi indaila, nik ametsen aldea inguruk apustue, baina ikusi behar. Nik erantzun dizut, nik kinilan eginduana mantentzen dut, pentsatzen dut Maialen Lujanbiok irabaziko dola, ni asko postuko nitzeke, baina inungo zurikeri gabe baita esango dizut, Maialenek ez irabazia tio, ametsek irazten baldin bado, Alaiak irazten baldin bado, nerea berak irabazten baldin bado, ni oso gustora, benetan esate dizut. Bueno, niretzako gokenak denak, eta, bueno, erranetik izan da, Maialen gogoken. Bueno, zakit, uste dut Maialen igual dagoela pixkot aurretik, zakit atxaldi nola joango den, igual Maialenek, zakit. Asteburuan ere izan dira bestelako ekitaldiak, Atarrabian izan da berriro ere Atortxurrok, elkartasun jaialdi handia, 18 talde igo ziren holtza gainera, euskal presoekin elkartasuna adierazteko. Aia herria eta poza, badaukagun hola goza, tristura zugu ala ere, nahi gabe bihotza. Gertuago zaudetelako, baina gu ere gertuago gaudelako. Azken presoa etxean egon arte ez gara geldituko. Etxean eta nahi ditugu elkarrekin, denak, zuk barrutik nik kanpotik dira, herria indartzen ari da, lehen baien dekarri behar dira, presoak Euskal Herrira. 27. edizioa izan da aurtengoa, 1985 ekin zion bideari Atortxurrokek euskal presoen dispertsioarekin amaitzeko eskatzeko, eta etxera bidea gertu dagoela nabarmendu duten arren, oraindik ere bidea dago egiteko. Aitor Agirrezabal, Atortxurrok jaialdiaren antolatzailearekin izan gara. Ikusi zen beharra eta ikusi zen aukera bat. Alde batetik zegoen beharra handi bat, azkenean dispertsio politika martxan zegolako, ehunka herritar zirelako astebururo errepideetara atera zirenak, haien senide eta lagunak ikusteko, eta ikusi zen aukera bat, ez zegolako horrelako musika jaialdirik, ez? Izan zen beste esparru bat, zeinetan aldarrikapena hori ere luzatu. Eta aldarrikapena luzatzarekin batera,
ekonomikoki borroka hori laguntzeko. Hasi zen modu apal batean, frontoi batean, 1000 lagunendako jaialdi esan dezakegu txiki batean edo, eta urtez urte ikasten joan da, ikasten joan gara, esan dezakegu batzuk beranduago sartu gara atortxurroken antolakuntzan, bada oraindik ere lehen biziko atortxu horretatik hemen antolakuntzan jarraitzen duen jendea. Eta gutxinaka azten, gauzak ahalik eta hobekien hobetzen, eta urratsak ematen behingoz hau beharrezko izan ez dadin. Baina gehiago esan oraindik lana badago. Gertu horrekin adierazi nahi izan duguna hori izan da ez, urrats oso garrantzitsuak eman dira. Atzo bertan ere ezagutu genituen beste izen batzuk, Euskal Herriratuko dituzten beste preso batzuk, eta gutxi dira, kopuru osoaren artean gutxi dira Euskal Herriko mugetatik kanpo dauden presoak, baina gutxi izan da ere asko dira, gehiegi dira. Beraz, helburua zero, zenbaki hori zero izatea da, ez? Beraz, gertu gaude helburua lortzetik, baina gertu egoteak berak esan nahi du oraindik ere oso urrun gaudela. Azken urratxe garrantzitsuena falta egiten dela. Eta aldi berean esan nahi duguna gertu horrekin da Euskararen beste adiera horrekin prest gaudela urratxe hori emateko, eta prest behar dugula jendea. Orain arteko urratxe guztiak ez dira inertzia zeman. Eman dira jendeak egin duen lan guztiagatik, kolektibo ezberdinetan, herri auzo dinamika ezberdinetan, eta orain arte edo egin den bezala, hemendik aurrera, falta den urrats hori emango da jendeak apretatzen jarraitzen badu. Pentsatzen badugu bideo hori inertziaz bukatuko dela, uste dut kolpe handia hartu dezakegula, eta oraindik asko luzatuko litzatekeela bideo hori. Beraz, guztion artean apretatzen dugun, eta bideo hori behingoz amaitzen. Bidea oraindik egiteko eta bien bitartean milaka lagun bildu ziren Atarrabian pultsu hori egiten jarraitzeko. Bertan izan zen ere, Hamaika Telebista. Atortxurrokera Euskal Herriko txoko guztietatik etorritako gazteak eta ezain gazteak etortzen dira. Zergatik animatu diren eta zetalde ikusteko gogo bereziak dituzten galdetzera atera gara. Gu Basauritik eta ni Barakaldotik. Otzarretik. Tarrekaldetik. Santurtzitik, biak, bai. Tolosatik. Tolosatiken. Bai. Lehenengoa da. Negukoa, bai. Bestean ez. Normalean udara juten gara. Udakora. Bai, beste batzutan egondakoa, ja. Bueno, ni etorri nintzen pandemia aurreko atortxura baita ere, baina bere lehenengo atortxua. Hori da. Bai. Urtero etorri izan geha, bai udarako eta nebaita indanan, eta neguko nebaita. Ez dakigu, sin más, nahi genuen etorri eta zegatik ez da kauza besteko eta boiatzeko eta holan. Oituragatik edo, festa dago, barrura eta baita ere dekon importantzia eta garrantziaren gatik baita etorri gara. Azkenean Euskal presoak etxera rebindikatzeko. Bai, azkenean da, bai, ekimenak daukan, berez izan nahia eta atzedia datorrena, eta berez ekimena. Euskal musika gustatzeko leku aproposa dela uste dugulako, eta jende gaztea datorrelako, eta gaula. Elkartasuna adierazteko, oin lehen adizti, eta geho baita ere ondo pasatzeko, lagunekin egoteko, eta beste giro baten. Ni Brigade. Ni baita. Eta Merina Gris, bai. Eta Tremenda Jauria. Eta danak. Bai, Segismundo Toxikomania. Ni egia zondo ez dakit. Hartu dut egin programa, zer nahi gogoratzen askotaz. Ez dakit, egondakoa, bertindu ez da egia zonda. Ez dakit. Nahiko ditu. Bai, nahiko ditu. Aides Bulego. Eskakeitanen jira maituko da urten, orduan eskakeitan baita ere, Tremenda Jauria, Bulego, ez dakit asko daude. Tremenda Jauria. Eta ez dakit, denak dira talde honak. Egia esan, urtero oso talde honak ekartzituzte, así que... Eso es! Oso goiza horretako, Oso goiz ez dute dan, así que ondino ez. Gero harrapatzen badin banauzu bai, baina ez dutxut ez prometiuko. Bai, gero harrapautu eta abesteko du fijo. Ez que oso gaizki kantatzen dugu, ez benetan. Bai, oso gaizki kantatzen dugu benetan. No voy a dormir contigo esta noche, si me puedes llevarme en tu coche, no puedes hacer nada que me convenza.
Ikusten duzuen ez buruko agenda bete-beterik izan da, eta aipatu gabe ezin dugu utzi Ertzainak talde mitikoaren amaiera bira. Ostiralean eta larun batean igo ziren Bekeko eszenatokira, eta taldeak ez zuen utzik egin, saltoka eta kantuan jarri zuen publikoa, 16.000 lagunek abestu zituzten euskal rockaren ereserki bihurtu diren hainbat eta hainbat abesti. Kulturak enda betetzen jarraituko dugu, orain honetan Irati Agirrazkoenaga kultura dituaren eskutik. Kaixo, Irati? Kaixo, guardion leire. Beno, jaialdiak ez dira faltako urte bukaeran ere, ezta? Bai, hori da, azteko, Monte Hermoso kulturunean, Gasteizen, 150 gramo jaialdia izango dugu, abenduaren 27-tik aurrera. Jaialdi alternatiboa da hau, disiplina desberdinetako lan esteniko berritzaileak uztartzen eta programatzen saiatzen dena, antzerki alde batetik bai, baina paiasoak, dantza, zontzongiloak, denetarik izango dugu 3 egun horietan, abenduaren 27, 28 eta 29 egingo baita edo ospatuko baita jaialdia. Euskaraz eta gazteleraz programatu dituzte obrak, eta horien artean ditugu esaterako, abenduaren 27an, hau da lehenengo egunez gaizki antzeslana. Gaizki, Ama Hiri konpainiaren eskutik sortutako ikuskizuna da, eta hirukote batek osatzen du, hirukote baten istorioa da, harreman barruko eta kanpoko bidaia bat nolabait esatearren. Ez da, bi izatetik, 3 izatera igarotzen den hirukote bikote horren. Orduan, zer falta da hor, zer dagoen sobra, non amaitzen da, non hasten den harreman bat, horren inguruan hitz egiten du, Iñaki Zit da egilea, eta Zit beraz gain, oholtza gainean ikusiko ditugu Eneritz Sánchez eta Inigo Elosegi. Eta horrez gain, abenduaren 29an, esaterako, azkenengo egunean, beste euskarazko antzeslan bat, Pez Limboren Daisy Crazy. Dagoeneko ezagutzen ditugun bikotea dira Ane Guevara eta Josune Belez Mendizabal, oholtza gainean ikusiko ditugu eurak, Espe Lopezen zuzendaritzapean. Eta antzeslan horretan, denetarik gertatzen da, ez da, aurretik ere Gasteizen ikusi genituen off-lokal jaialdian, baina hemen berriro ikusizunak ikusteko aukera izan dezake, denetarik gertatzen den antzeslan horretan eta aldi berean gainera, ez da, antzeslan zoroa da, askatzaile aldi berean, eta hortze ikusiko ditugu aktoreak, arropa biltzen, objektu absurdoak toki batik bestera mugitzen, TikTok estiloko dantzak, humorez eta amorruz janzten, eta bide batez esan beharra dago aktoreak eurak ere horrela agertzen direla, ez da, humorez eta amorroz. Beraz, esan bezala, 150 gramo jaialdia, abenduan 27tik aurrera, sarrerak dagoeneko hartu daitezke, edo bonoak erreserbatu daitezke, abonoz 150 gramo abildua Gmail helbidean. Hortxe, apuntatuta eta zirkoa ere dator gurera, abenduaren 30tik aurrera estreinaldi bat datorrelako, ez da?
Bai, hori da, Sorkutza laborategiaren sorkutzen estreinaldia izango dugu, abenduaren 30ean Barakaldoko Zirkodomo espazioan. Sorkutza Barakaldoko Zirkodomo Zirko Eskolako eskainitako formazio beka bat da, eta Eusko Jaurlaritzak diruz lagundua. Eta bertan, helburua da justo zirkoko disiplina desberdinak jorratzea, eta zirkoko disiplina desberdin horien artean elkarrizketa bat sortzea baita ere, ezta? Pablo Ibarluzea sortzaile zuzendari eta irakaslea da zuzendaria, proposamen honen zuzendaria, estreinaldi honen zuzendaria, eta esan bezala disiplina arteko sortzaile gazteak ikusiko ditugu bertan. Esate baterako, alde batetik aereoetan Miren Barrena eta Leire Greskona ikusiko ditugu, Gaizka Txamizo ibiliko da pole dancean, Javi González malabaretan, eta Magi Bernai aldiz hula jopean. Beraz, disiplina desberdinetatik abiatuz, historia kontakotuko dituzte artistek, eta zuzendaria dramaturgia berezi bat sortuko du, hori guztiak arilkatzeko eta ehuntzeko. Esan bezala, abenduaren 30ean Barakaldoko Zirkodomo espazioan, eta ostean, horra joateko aukerarik ez badugu, 2023ko urtarrilaren 3an ere, ikusteko aukera izango dugu Barakaldoko udalaren gabonetako egitarauaren barnean. Eta Irati, literatura maite duten entzat, zer dakar abenduaren amaiera honek? Bihar bertan, hitzordua literatura maitaleek Bidebarrietako kultur unean, edo Bidebarrieta liburutegiko kulturguneak aukeratutako, antolatutako hitzordua literaturarekin eztabaidan 21. mendean egitarau horren barnean Euskal Literaturaz haurdun izeneko mahai inguru antolatu dute biharko. Arratsaldeko 7etan izango da, Erika Lagoma idazlea eta bertsolaria izango dugu bertan, eta behakin batera Estitzu Fernandez psikologo, kazetari eta idazlea, eta Alaini Agirre idazleak ere hartuko du parte. Azken biek amatasunaren gaia jorratzen duten liburuak argitaratu dituzte, besteak beste M-ama, M-ume eta Karena. Beraz, bihar arratsaldeko 7etan hasiko da Bidebarrietako liburutegiko areto nagusian, sarrera doakoa da, literaturaren inguruko, bai ingururako sarrera doakoa da, eta bertaratzerik ez badugu edo bertaratzerik ez baduzue, aurkezpena streaming bitartez ere jarraitu ahal izango da Bidebarrieta kulturgunearen YouTube kanalean. Argi dago, kulturak ez duela etenik urte amaieran ere ez, beraz hemen utziko dugu. Irati Gerraskonaga, eskerrik asko gure entzategatik. Eskerrik asko zeuei, bai, agur. Eta eguneko lerreburu gehiagora begira, Gotzone Zagardu Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak Donostialdeko esiko kargu gabetzei eta dimisioei buruz azalpenak eman ditu gaurkoan Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean. Besteak beste adierazi du, iritzi eta ikuspuntu desberdinak egon badaitezke ere, momentuen batean finkatu eta taldeak bidea egiten jarraitu behar duela. Hala ere, sailburuaren azalpenak ez ditu taldeak konbentzitu, guztiak bat etorri baitira esatean ez duela benetako azalpenik eman eta ez dituela taldeen galderak eta zalantzak erantzun. Osakidetzako zuzendari nagusi eta Gipuzkoako zerbitzu buruak bestalde, gaur goizean egiten ari diren bileraren harira, sailburuak azpimarratu du elkarrizketa hasi besterik egin ez dela eta elkarrizketari bere bidea egiten utzi behar zaiola. Beste kontu batzuk, Guema, Udalerri Euskalduren mankomunitateak Debako Luzaro ikastetxean egindako batzar nagusia baliatu du Hernaniri, Astigarragari eta Astea Zuri ongi etorria egiteko. 3 udal batzarrek azken asteetan egin dituzte mankomunitatera batzeko eskaerak eta arkao batez berretzi ditu haiek. Hala, iritsi berriekin 97 dira Guema osatzen duten udalerriak. Datorren urtean ere jarri dute begira, martxan jarri nahi dituzten proiektuen artean aipatu dituzte euskara eta kulturartekotasuna lantzeko egitasmoa, Zaldibiatik beste udalerri batzutara zabaltzea, Guema sendotzeko pausoak ematea eta udalerri euskaldunen lurgunea edatzea. Gainera, hauteskunde urtea izanik, agintaldi aldaketarekin batera, hautetsi berriak ahalduntzeko lan egin nahi dute. Eta Europar Batasuneko energia ministroek bilera izango dute gaur gasaren prezioari muga jartzeko. Liderrek joan den astean emandako ultimatumaren ostean izan ere, 2023an esku hartzeko mekanismo bat izan nahi dute, Europako merkatuan gehiagizko prezio puntarik egon ez dadin.
27 asmoa, energiaren prezioen igoera geldiarazteko batasunari eusteko bide komun bat lortzea bazen ere, liderrek beren ministroei negoziazioak ixteko emandako aginduak premiazko aldagai bat sartu du prozesuan. Bilerari begira, mekanismoari buruzko akordioa amaitzea da asmoa, baina horrek ez da nahi du gas erosketen prezioen muga gehiengo kualifikatuko bozketa batean onartuko dela. Eta gurera itzulita, Araotzeko neska eskola zaharra berritu eta lau apartamendu turistiko, taberna eta jatetzea egokitu berri dituzte. Instalazioak altzariz jantzi eta etxe tresnaz hornituta daude. Orkastegien magalean, Oñatiko Araotz auzoan, naturazale guztiei ongi etorria egingo diote. Sakonean ezagutuko dugu Araotz ostatua, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketarekin gaurkoan, Oiana Goiriena izango dugu gurean, Pablo Gonzalezen kazetariaren bikotea da. Orain arte. Gaurkoan Oñatira etorri gara Orkatzategi mendiaren magalean dagoen Araotz auzora. Izan ere, nesken eskola zaharra Araotzeko ostatu bilakatu dute. Auzotarrek hasizia hausnarketa prozesu baten bitartez, izan ba ikustezan, azkenengo 50 urtetan, bertako biztanleriaren, beherakada nabarmen bat zegoela, eta horri buelta eman guran hasizian hausnartzen, zer egin zeiken auzuak, purtsu bat berriro bizi berritzeko. Momentu hartan ikusi izan aukera bat, lehengo nesken eskola zaharra zan eraikina, oin gauzen eraikin hau, erabileran hitzeko ostatu bat sortzeko bertan, ez? Zertarako helburu ezberdinak tarteko. Alde batetik aipatu duguna, ez? Auzua bizi berritzeko, balkartzeko puntu bezala baita eurak izateko, bertan jarduera ekonomiko bat sortuaz, lana sortzia, ezta? Eta gero kanpotik, beste leku batzutatik zetorren jendiari, harrera bat egiteko, ez? Edo auzoko ate bat zabaltzeko. Hausnarketa horren ondorioz, udalian aurkeztu zen proiektua edo planteamentua, eta udalan aldetik zela ez, helburuak egin guztiz bat egiten dago, ez? Udalak badauko beste laguntzaildo batzuk, landa inguruetara bideratutakoak, hau proiektu berezi bat zen, eta halaxe bideratu da, ezta? Bat egin geben, eta hasi ginen horri apurtxo bat forma muten, ez zela bideratu, proiektua bera, ekonomikoki, eta hitzarmen bat egin zen. Hor jasotzen zen proiektua gauzatuko zela elkarlanian, horrelaxe bideratu da. Orduan, diru-laguntzak kanpotik jaso dianetatik kanpo geratuko zen beste guztia, auzuak eta udalak erdibana egin dau. Dauko jatetxea, taberna eta jatetxea, eta jatetxean emuten dau edanetatik. Auzotar bat dauko hortu ekologikoa eta berak ekartzen duzten. Orduan, dependeta zer ekartzen duzten, borrekin itzen dolan. Eta gero gure asmoa zen, itxia betiko merenderua, bai. Tripakisa, txarrianka, bustana saltzan, eta holako gauzatxoak. Gero bebai hori plato kombinauak, bokadilloak, eta gero sartzen du vegetarianoa eta veganoa beti aukeran. Makrobiotikoa demanda. Azten gare asteazkenetan, domekar arte, eta gure sukaldia dau zabalik, goizeko 10:00 gabeko 10:00 arte. Dauko 3 apartamento alokatzeko. Lautaz. Izetez lau die, baina baten gu bizi gare. Eta gero dauko alokatzeko 3. Behekua aitzulo, da 4 pertsonan dako. Dauko logela bat bera komunakin, eta gero sofa kama bat baitza. Eta gero dauko ugaztei, niretako politxena, bikote baten dako super politxa, eta gero dauko andarto. Dala 5 pertsonan dako. Daka bilogela eta sofakama. Eta oso politxak.
Araotzeko ostatua kokatzen da zehazki Araotz auzoan muinean, ez? Eta Araotz kokatzeagatik, ongo litzateke Oñati eta Arantzazura bidian, ez da? Bidia bera oso esanguratsua da, nik uste dut horre berak emuten dauen bizipenak eta paisaiak ikusgarri xabiala, ez da? Tartian behar ikutzeko kobak hor ditugu. Eta, orkatzatekiko magalian dago, ez da? Horre guztixak, emuten dozku aukera paregabiak, ibilaldiak egiteko, harrikutzeko kobak egiteko, edo, gero Oñatik, ez, bestaldi ditun beste zerbitzu edo aukeraz gozatzeko. Gure asmoa da familixan dako, mendixia guztetan jakon jentiain, natura eta holako perfilan gabitz begira. Ez, porque guk ez dugu admiten ez jairik, ez festarik, ez holako gauzarik ez. Da entorno lasaixa. Eta gure dugu hori, eskaintza da, lasai egotia eta naturakin disfrutetia. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atearekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Oianago Iriena, Pablo González Euskal Kazetariaren bikotea da bera, eguerdion. Eguerdion, bai. Eskerrik asko Amaka telebistara gerturatzeagatik lehenik eta behin, zer modu zaude? Alde batetik pozik, bera ikusti lortugulako azkaninbe, eta beste alde batetik... Azken berria hori delako, ez da? Aurreko hilabetean berarekin Polonian egoteko ezakezu egun horretatik. Izan zen oso intensue, oso unkigarrize. Euki gendune 2 orduko bizita bat, salbuespenez 2 orduko Moskuen, normalin ordu betekuk izeten diz, behan ipentsatu da urrunetiz unetzel, ez da gero ganera, inbeste denporan alkarrikusi bariko genilez, ordu txubie Mosku esen, laburren jasku zen, oso ondo, bizoke, posik, burduri, gauza asko kontateko goguaz, da oso ondo. Eta zer kontatu dezakezu esan zizunaren aritik? Batez behin gendun berba etxeko konturi buruz. Zemin ganin ezakin guzen ban geizen, ia zelan gabizen eskolan, ia zelan beran falti egarten daben, segaldetzen daben, zelan barneratu daben edo ez, gero familizen kontu, beran haitxe, ama, rebi, neuraldeko familize zelan darun, lagune zerdinoen, eta bertoko komunikabidik eta aia jarraitzen daben beran kasue, da hori beba izakin guzen ban, da gero berak bertan bizi deuen egoriri buruz bebaien gendun behar batez borrizik izen zin kontuek. Claro, eskizolatuta dagoelako, ez da? Ez dauka berririk, kanpotik inolako berririk? Gitxi. Eltzeako zen barriz ediz gaur kartan bitxartez, konsulepe motentxo, geure barri, eta bertako abogau epe bai zeo zer. Geizen kartak eta konsulen bitxartez. Konsulepe hilin behin intzo biziten bat, usto zazpi intzo zela oinarte guztire, eta zazpi bider eukideu amengo barri. Nola aurkitu zenuen, Pablo, fizikoki zein mentalki ere? Fizikoki asko argaldute, asko. Holan biztara, 20 kilo gitxienez. Eta bera tipa hondize da. Osasunez espanen moten txarto dauenik. Eta bera kirola itzen deu, jateku deko eskaz, alegintzen da gehigarrizek eta hartzen, aparteko jateku eroste, meialan dabe, eskaztute. Eta animekoki, egun horretan posik. Zelan ez. Bestela berak jaten da trabak emintzentzu ezela danetarako, lortzeko aparteko jateku edo bestelako kanpotik bitxuzen gauza lortzeko, trabak emintzentzu ezela, dana doiela oso astiro, eta gero hori zerbitzu sekretu epinterroa gau itzen dabela, eta... Indarra bintzate eman zizuen bizita horrek, ez? Bai zuri, bai Pablo hori. Niri bai, niri itzela. Eta berari bai, ni bizita hoetan dike egun bire konsule junjakon bizitan bai, eta esan zon konsuleri bori. Biziti izen zala zinezte zine, asko oso eskertute egon zan, zelan enetzen zungo ez? Baina bai, berari nipetzatot indarra handizen montzola, eta biko deuz, ondino beste apurtxo baten egonen bideu. Hilabete honetan 10 hilabete beteko da atxilotu zutenetik Polonian, behin-behinean eta bertan dagoenetik komunikatuta. Zerbait aldatu da otsailetik ona? Aldatu da, abokatu barrizek sartu dugu zela kasuen, injarra emoteko, aporra presiño gehiago itzeko, perfil tekniku hau edekoe,
arazo hauetan, penaletan da, zaildu hauek diz, eta alde horretatik bai, aldatu da, izen be, gu ustaietik onagabi zentzuten, bai, eukiko zue bizitateko aukeri, helduko da, bai, esan heltzen, eta honek sartu dizenetik, handi gitxi-gitxire, heldu da bizitan juteko, bai, bina orduan, bai, uste guzo zara aldatu dela, ikuspuntu horretatik. Bestela beran legezko egoerin ganin ez da esarra aldatu. Bera, behin mineko espezialdi zen dau, 3 hilabete gehiago bitxuz, otsailen askanera arte, eta gero ikusko da. Alde horretatik bardin. Eta isolamenduan jarraitzen du. Bai. Zen puntorainokoa da isolamendua? Nolakoa da? Ziega? Konta eguzo pizka bat? Txikitsue, bentana bat badiko, baina ez da ikusten ezer, da itxue edo. Hotza, zantza kalefazinu edo egon badau, bai ez da biztuten, eta gero badeko kanpora urteteko aukerie, patillo txiki-txiki batera, 7 biderlaometroko patillo batera, berak bakarrik urteten dugu, esteko beste perso batzukin kontakturik. Egon zan hilabetez beste biko gela baten edo, baina ez dakigu zehaitzik, barriro be pertsona bakarrentzako gelara pasaden, eta bai dau segurtasun maksimoko moduluen. Horrek esan nahi dugu hori, beste persukin izteko kontakturik. Eta bakarrik ikusten dugu, bertako funtzio naizuk, eta konsule, doietxonin, abokatue, besterik inorrez. Funtzionaro bat egon zen zu bizitatzera joan zinenean baita ere, ez arrara izango zen? Bueno, inteligentzi zerbitzuko emakume bat egon zan guaz, egon izan, espan ezer esan, antzino esan eure albuntze zarritxe, beste barik. Zure bikotari buruz heltzen zaizun informazioa, bizitaz gain, zer da, soilik gutunen bitartez? Gutunen bitartez eta gero konsulen bizitzatatipe bai, berak segizen bertan egunin edo bidaltzen doz txosten bat, zelan ikusi deuen, zesan deuen, gero jun orduko neuria abizaten doz, esan ez oian abanoia egunetan, ez errezan nahi basazu, botan hiri oharra, berari irakurtzen zo, da gero erantzun eitzen doz, eta hori berak jakinarazten doz, bertan egunin edo urrengo egunin oso zietz, oso ondo azaldute, eta gero abokatuen bidez be bai. Eta gutunak heltzen zaizkio? Bai, heltzen jakoz, bai. Berandu? Nahiko berandu, 2-3 hilabete garrenera, oine aurkitugu beste sistema bat, korreo digital, deko nizena, karta digital edo, eta horrek neko harina beltziakoz, 2-3 astetara edo. Eta badakizu kontrolatzen dituzten euren gutunak edo? Bai, geuriepe bai, eta beranape bai. Zensurati pasaten txuez, suposatu zerbitzu sekretuek edo irakurringo da bezala, zabalduta irakurri, eta gero guri eltzea kusena bintzet, zeilu gorriz da zeltzen diz, bintzet, otzen zuro baine, zensurati pasaute. Baina denak heldu zaizkio? Ez dakit. Ez dakizu. Ez dakit. Inoiz bai, nik ez zenbakiz emintzen zatiek harta guztizeri, beraz jakin deizen zenbagarren aldu jakon, eta bai erantzuten doz, ez dakiz zenbagarren gutune heldu jaz, eta oinarte heldu jaz, ez bat 2, 3, 4, 5, eta baten bat bai falta izen jako orduan, ez dakiz ziur danak heltzen jako zen. Lehen bizita horri buruz hitz egiten ari gara, atxilotu zutenetik 9 hilabetera heldu zenean, urte bete eman duenean espezialdian, ez dakit nolako izan da atzetik ez egin behar izan duzuen lan guzti hori bizita hori lortzeko? Kostosue, bai. Gu apentsa bera atxilotu eta gero asistentzo konsularra jasotzen hasi izan egunetik galetu gendun zerren bigu bizitak eskatzeko. Da konsulek azalduzkun, da zigenin tramitikin, papeleu bidaltzen, eta zirako erantzun esan ez hau ez da ondo, bidali bizue ez dakizelan, hau ez da sinatute, honek sinadura originala bideu, honek bideu hitzez hitzezko itzulpena, dolantxik, da bueltan, da barriro bidali, da barriro bueltan, da barriro da askanin, ekainen 6en bidali gentzon eskakizune, bizitan zuteko, arrazoitue eta polonierara itzulitza. Nik eskatu doztien arrazoitzeko ja zehaitzi bizita unain nabe nire gizona. Bidali gendun, esplikazinu, eta arrezkero esan heldu besterik ezebez, ez eskorik esan heldu. Eta bueno, ulertu gendun, bai etzazala, bai ekainen 6en bidali gendun hori, eta askanengo behin betiko baietza edo, heldu zan, bizitan azarun 21 intzunetzen, azaruen hasieratan edo, gero antolatun biharrezen gendun biji, eta hori, azarun hasieratarako edo. Behin-behineko espezialdia ere luzatu diote, beste behin ere, zenbat alditan egin diote hau dagoeneko? 3. hau 3. izen da.
lehenengo irurek izen zima sartun da segizen eminitzo esenak, da gero arrezkero irubiderrez eskatu deu fiskaltza luzetuteko, eta irubider onartu dabe lusapena. Orduan zenolako aurreikuspenak egiten dituzu, zenbat denbora igaro beharko du gutxienez, bertan? Gitxienez eta ziur, otzaien 28 arte. Da arrezkero ze pasauko dan ez dakigu. Oina abokatuek edabiz hori lantzen, fiskalan urrengo eskakizuneri zelan erantzun lantzen dabiz, da bueno, ikusko gu, ia ze jarrera dekon fiskalak. Esan gabe doa, ez? Denbora guzti honetan, Poloniako espetxe horretan dagoela, inkomunikatuta, behin-behineko espetxe aldia luzatuta behin eta berriro, inolako kargurik gabe, eta inkomunikatuta gainera. Ikerketapean omen dagoelako, ez da? Bai, hori dino, eta arraru edaz, atxilotu behin Poloniako agintaritzatik zabaldu zamezu izen zan, dekoela bidan beste froga ukaezinek dekoezela, euren salaketa edo sostengatzeko. Eta arrezkero, beste 9 hilabete eukitzu ez ikertzeko, ez da be zer barririk atara, ez da gitarraru da. Ze nolako susmoa hartzen diozu gertatzen ari denari? Guk ustegu edo erratu indizela, edo hankizartu da bela, ez da bela onartu gure, eta hor da bizela, hortizelan urten ez dakizela. Az gaitezen hasieratik, nola hasi zen dena, ez? Oraindik ere Ukrainako gerraek estanda ez duen egin, bertan zaigoen Pablo González, kazetaritza lanetan, eta bapatean Ukrainako zerbitzu sekretuek interrogatu zuten, ez da? Bai, antzadanez, egon zan, ordurako lasestarako biharrin egon zan, egon zan zuzeneko bat eitzeko itxauten, eta atzi neuki bezen antza militar batzuk edo, ez dakit euren ejerziziuk eitzen edo, eta hainbeste luzatu zan, itxaron aldize, zuzenekora sartzeko, ze ez dakit, susmagarri eritzitzoen, eta datuk hartutzo esen, da gero helduiak ondei bat esan ez duteko kiebera, bertako inteligentzi zerbitzuetako buleguetara, galdeketa edo eso zerrein nahi txoelako. Da junzan, 3 ordu zeukiben atxilotutez, erreteni dute edo, pasaporti hartutzoen, kreditu txartelak bebai hartutzoen, duplikau, mobile hartutzoen, bertako txartela duplikau, eta esan zuen, bera, soslai pro-ruso bateaz informaten da biela, eta aldeitzeko Ukrainiatik. Gonbidatu inben. Esan egon beran kontra ezer, bera jarri zen harremanetan Espainiak Ukrainian dekon embajadoriaz edo konsulaz, eta arek esan zon, ez da gola ezer beran kontra, da berak pentsateko zerrein. Da geratu izan, biharra ukiban, eta geratu izan. Baina, Ukrainia gonbidatu ban aldeitzera. Eta gero etorri zen zeneiren bisita, ez da? Bai, da horreitzek etorzan gero bera bueltan segizen. Zenei etorri askun etxera, eta bera abogau parasan kontaktun, desantzon soiza Espainiara, ia zen egizen nahi deuen. Nola horritzen dituzu egun horiek, lehen egun horiek? Oso urduri, batez bezen egin bizitatik arrezkero oso urduri, ni behintzet. Bera begon gozan, baina ni arduratut, zen nahi dabe. Eta txilotu zuten momentua ere, nola gogoratzen duzu? Goizeko 7 bueltan edo deitzu dozten berak, esan ez gian atxilotuten nau, abiza abokatueri, abiza amari bebai, hain lekutan nau, eta ez dut gogoratzen beste datu askorik emondozten iz, oso dei laburra izen zan, esan dozten ordu darut esamen, kafea patara doztie, baina hori ezin dute gauza asko gizaurik esan. Eta zeizen ditzu notzen abokatueri, eta hasi zan hau martxan, baina martxa gelduen. Gerra ere mutan aritutakoa da Pablo González. Horrelakorik gertatu zitekela pentsatu izan duzu noiz bait? Ez, holakorik ez. Bestelako istripuren bat edo, bai. Ganera, bera Karabajeko gudan egon zan, Nagorno-Karabajeko gudan, eta Librau zan, gitxi haitzi, bera egon zan, beste kasetari frantziar batzukin erdi eskutaute edo, zentzuten bezen zerak proiektile zeusten, eta alako baten, deskantzo momentu baten, edo ikusi ban barsako baloi bat, patizo baten, da zunzan ara argazkizatatera, eta bizen bitxartin, deusizin proiektile bera egon zan lekure. Eta beraz batera egon zen kasetari frantziarrak erun bezen ospitzelera nahiko larri. Orduan, gitxiaitzi Librau zan. Olako gauza bat, bai, espero naben. Beraz duten zan, beran kaskuaz eta balan kontrako txalekuaz duten zan leku guztizetara. Orduan, arrisku bat, bai, ez olakue. Hau ez.
Freelance moduan aritu da Pablo González, era autonomo batean, askatasun jakin batekin jarduteko eremuan. Begia berarengan jarrita zutela uste duzu? Bai, uste barik badakigu. Bera, Donbasen egon zan, 2014 gudaz izanin, ze hau ordutik dator, eta arrezkero ez da 2016 aurrera edo dau lista baten sartunde, George Sorosen Open Society darun zabaltzen dauen lista baten, eta handau prorruso modun zailkatute. Eta guk ustegu arrezkero egondala apur bat jagonda. Zuk esan zu freelance moduen askatasunez jarduteko aukeri dekola, baina igual ez hainbeste. Kontrakoa izan daitekela ere. Bai. Ane Irazabal ere kasetaria da, Pablo González gertutik ezagutzen du, lankidea duelako, laguna ere, eta berarekin aztertu duguen zuzen ere kasetaritzaren alorretik zein nolako dimentzio hartzen duen Pablo Gonzálezen egoerak. Entzungo dugu. Indarra hori dela, ezin dela justifikatu kazetari bat 10 hilabetez kartzelan edukitzea inolako frogari gabe, eta ia urte betetzea, ez? Orduan, garrantzi handia dauka erakusteko nolabait badirudiela maila bateko eta besteko kazetariak daudela. Eta Poloniak horri garrantzia kentzen diola justifikatzeko beste arrazoi batzuk, ez? Eta oso arduragarria da, baina oso arduragarria da ere bere herrialdearen partetik ikusten ari den jarrera, ez? Eta zergatik ez den inolako erantzurik izaten ari. Esaten dudanean balio simbolikoa, nolabait modu negatiboan esaten ari naiz. Alde batetik atxilotua izan delako Europako Batasunaren baitan, Europako Batasunaren kide den herrialde batean, kazetaritza egiten lanean ari zenean, eta batez ere, hain justu, Ukrainako gerraren fase berriak, edo nazio mailako inbasio handia hasi eta egun gutxira. Ordan horrek ere badauka garrantzia bat, berak asko jarraitu duelako Ukrainako gerra azken 8 urteetan eta izugarri ezagutzen duelako herrialdea eta bere egoera soziopolitikoa. Eta beste alde batetik ikustea zer nolako presioa egiteko gai den Polonia, hainbeste hilabeteren ostean oraindik ere ez ikusteko inolako mugimendurik bera kalean ikusteko, ez? Bera kalean ikusteko, eta nolabait isiltasun arduragarri ikusten ari garen agintarien partetik, berak egunak kartzelan pasatzen ari den bitartean. Oso nik esango nuke bere aldeko mugimendua nahiko motel antolatu zela. Agian, eta nik ez dut uste hasiera batetik borondate txarra izan zenik, nik uste dut asko uste zutela laster kaleratu egingo zutela. Inork ez zuen espero momentu horretan hau gertatu zenean, 10 hilabete pasatuko zituela kartzelan inkomunikatuta, ez? Orduan, egia da autokritika egin beharko genukela kazetariok eta edabideek hasieran agian ez genuelako presio handirik egin, edo agian ez ginela hasierako momentuan hain azkar mobilizatu. Baina nik esango nuke, hilabeteak pasa diren heinean, bai ikusten ari garela gero eta ahots gehiago, gero eta indar gehiago, kazetaritzaren elkarte askoz gehiago mugitzen ari dira bere askatasuna eskatzeko, baina, klaro, dagoeneko hilabete asko dira. Nik uste dut horrelako adibiderik azken urteetan ez dugula ikusi gure inguruan. Hau da, ez dago horrelako adibiderik, ez dago horrelako aurrekaririk. Eta gero eta lotxagarriagoa bilakatzen ari denean, mobilizazio gaitasuna ere handitzen ari da. Klaro, kontua da hor, presioa egiteko presioa altu mantendu behar dela. Ze presioa jeisten bada, nolabait Poloniak probetxu hartuko dio horri, ez? Nik uste dut errezena dela esatea, baina freelantza zen, edo etzaukan, baina eske horrelako aurrekora bat sortzen denean, gero atzetik edo zein joan gaitezke. Eta hori da onartu behar ez dena. Eta horregatik nik uste dut garrantzitsua dela esaten nuen bezala, ez? Elkartasuna erakustea alden heinean, gutxiago, gehiago bakoitzak alduen heinean. Eta presio instituzionala, presio politikoa oso altu mantentzea, ez? Ze bestela ezin da nolabait ahanzturan erori. Hori da garrantzitsuena une honetan. Poloniaren partetik garrantzia kentzen ari direla
Irazabal kazetaria entzun berri dugu, azpimarratuta ez zenolako garrantzia duen salatzen jarraitzea kasua, ez? Ahazturan ez gelditzeko zuk ere partekatzen duzun, ezta? Bai, klaro, baietz. Eta esan deu berak gauza bat oso garrantzitsu, hau aurrekari bat izen leizela. Eta guk hori bai ustegu, dala erderaz esaten dana abiso a navegantes, esatilez kontuz, zeintzut izen zure informazio iturrizek, kontuz norazoi esen, kontuz ze esatezun, ze olako gauza bat pasauleki datzu eta inok ez dugu ezer esango. Gonzalo Bolleda bera abokatua, zu ere zaudela egunero kontaktuan berarekin, zer azaltzen dizu berak? Bueno, kasu hori buruz berak ezin dugu gauza askorik esan, ez berak, ez abokatu polakuek, sekretu pindau, zer esaten badabe Eurepe legea arazuk euki altzu ez, baina, esaten duguena da, berape olakorik ez duela esautu. Ondino berari iztotxo itxi, Pablo ikustera juten. Eta hori dino berak ez tala pasaten inunbez. Berari ukatutie, abokatu modun, Pablone ordezkaritza izetie. Olakorik ez dela pasaten. De Europa izen da, dela nahiko ikaragarri zen. Bai, Espainiako konsularekin bai zaudela harremanetan, bera ere badago Pablorekin harremanetan, zertan lagundu zaituzte batez ere? Asko lagunduzku, esanen bida. Bai jarrera aldetik, oso humanu izen da nik uste empatizain dauela guaz hasiera-hasieratik, berak bateko ze iruzen malaba, eta igual horrea itxik ez dakit, baina lagunduzku, batez be tramite burokratikuek zelan nein eta zerrein esaterako orduen. Eta gero nire galderak erantzuten, eta ez dakit hau zelan bidali bidot, ze pini bidot amen, edo olakotarako asko lagunduzku. Baina beste muga batzuk ere ezin ditu gainditu, ezta? Ez, bera, arlo politikoen edo presiño politikue ezin deuen. Presiño administratibue bai, apur bat, baina berape eskuduntza mugatu edekoz. Eta presio politiko horretaz ari garela, nola baloratzen duzu Espainiako gobernuaren jarrera? Bueno, apur bat epela, gure gusturako oso epela. Hasieran be Álvarez ministrek urteman esaten bai eta Pedro Sánchez lehendakariz epe bai, eure babestu itzen dabela Polonian jarrai bidie, Polonian lege araudiz babesten dabela, Espainiako araudiz babestutie gustako lekidatzen moduen, eta oin askanengo esan deuena da, eskatuten dabela, epaiketa bat izen deizen, hainbet harinen, baina Poloniak beran investigazio amaitzuta gero. Oin zenba denpora bideuen Poloniak investigateko, ikerketan segiteko, boin arte 9 hilabete erabili deuz, ez dugu ezerratara, eta holantzi segidu aldeu, ez dakigu noiz arte. Orduan, nik uste dut, neure eritzi da, eta neure naize Álvarez ministrek momentu honetan esan biko lekena dala, aizue Polonia esaten zenduen, froga badeko zuezela, eukizu ez beste 9 hilabete ikertzeko, ez badeko zuez zer barririk, edo kanpora, edo erun epaiketara, epin epaiketa ja. Ez ikerketak amaitzuten zuezenin batezakin noiz. Horiek izan dira bai Espainiako gobernutik azken adierazpen horiek, eta hain zuzen ere, Jon Iñarritu EH Bilduren diputatua kongresuarekin, berarekin aztertu dugu hain zuzen ere, Espainiar gobernuaren erantzukizuna zein izan daitekeen eta bere jarrera ere zein izan den azken 10 hilabete hauetan. Kazetari bat preso dago Europako estatu baten, bere errugabetasun printzipioa ez da errespetatu. Ikusten ari gara nola behin eta berriro bere aurkako akusazio subjektibo batzuk agertzen ari direla prentzan eta Poloniako gobernuaren aldetik, eta ikusten ari gara nola Espainiako gobernuak errespetatzen duela Poloniako prozesua, honetan esaten dute errespetatzen dutela Poloniako eredu judiziala. Ikusi dugunean, Europar Batasuna berak salatu duela askotan Poloniak eta Hungriak ez dituztela errespetatzen Europako minimoak justizian. Kasu honetan, ikusten dugunean kazetari bat lanera joan zena gainera Ukrainiako egoera zela eta komunikatzeko, lana egiteko, atxilotua izan zela, eta oraindik ere ez dakigu zergatik
dagoen preso. Argi dago estua ez dela ona, guda bat egoten ari da Errusiak erasotu zuen Ukraina, guda hori indarrean dago, zoritzarrez, eta Pablo Errusian jaio zen. Errusiarra da jatorriz, eta nik uste dudana, horrek ez diola laguntzen. Ikusita bera jatorriz Errusiala dela, ematen du susmagarria dela bere aktibitatea bakarrik Errusian jaio zelako eta Errusiarra delako. Dago errusofobia apur bat kasu honetan. Frogarik ez dago bere aurka, preso preventiboa dago azkenengo urtean, baina isolatuta, bakarrik euki du emaztearen, oianaren hilabete ezin izan gurasoekin, bere telefonoz hitz egin, eta bakarrik gutuna jasotzeko eskubidea dauka, baina hori, hilabetero edo noizbenka pasatzen dizkiote bere familiak eta bere lagunek bidatzen dizkioten gutunak. Gure ustez onartezina da Pablo egoera horretan egotea. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den etorkizunean, baina ja prozedurarekin Europar legediatik eta estandarretatik arazoak daude. Eta hori argitu behar dute. Eta ikusten ari gara nola, Espainiako gobernuak onartzen du Poloniaren jarrera. Hasieran esan ziguten, Polonia ez zela estatu erreza, baina gero kontutan izan da zein zen bere jarrera Ukrainako errefusiatuak jasotzen eta harrera horrekin ezin zutela asko egin publikoki, baina egingo zutela lan era pribatuan eta era konsularrean. Egia da Pablo konsularen bizitak eduki dituela, eta dirudienez babes konsularra badauka, hiritarrek kanpoan preso daudenean daukaten bezala, baina esan ziguten lan pribatu eta kudeaketa pribatu edo diskreto hori egingo zutela ez dugu ikusi, edo emaitzak ez ditu eman, eta guk eskatzen duguna da salatzea publikoki eta lan egitea Pablo libre izateko alik eta arinen. Entzun berri dugu Jon Iñarritu Bilduren diputatua kongresuan, berak aipatzen zuen besteak beste Pablo Gonzalezen jatorri bikoitzaren auzi hori ez, baita ere gerra testuinguruan dagoela preso. Honek zein punturaino baldintzatzen du zure ustez Espainiako gobernuak den epeltasun hori? Nik uste dut asko. Ez Espainiako gobernuri, ez Europako batasuneko beste zein gobernuri jatzo interesaten momentu honetan Poloniari zer aurpegiratzie, kexak asaltzie, oinarte bai, salaketak eukitxuz, independentzi judiziala ez daulako respetaten, baina oin inok ez dino ezer. Dabile refusiatu ekartzen eta ganera dau Rusiaz mugan, eskudo moduen edo funtzionaten deu, eta Europari jako interesaten Poloniari ezer esaterik momentu honetan. Nipe uste dut gerria maitxu eskero egoeri aldatu ingolitzatekela, baina ez teko horren antzin momentuz. Momentuz eta txaponaren bestaldean ere badago ez, presio soziala, zenbat eta zenbat herritar bolkatu diren Pablo Gonzalezen egoerarekin, egoera hori salatzen, animoak zuei ere bidaltzen, ez? Berotasun hori somatu duzue? Bai, asko. Batez be kalien eta hurbileko jentingan asko. Eta gero, komunikabideen aldetik hemen Euskal Herrisen be bai, zelan jarraipen eitzen zazuen kasueri, eta hori eskertzeko da. Herritarren aldetik, zer zanik ez. Berake Pablo pesandozten, esateko danari eskerrik asko, indarran dizen motentzola, jakitxik hemen zenba jente dauen beraz arduratute eta beran aldeko presinu eitzen, eta oso garrantzitsu da. Gero laguntza txikizepe bai eskertzekutiz, adibidez herriko jentik, eskaintzen doztu mik eukitzi, ni olako lekutara etorri lezeteko, dori be eskertu nahi neke. Baita ere Free Pablo González plataforma badago, bertan salaketa lanak egiten, ez da? Nortzu zaudete horren atzean?
Bai, bueno, hasieran hori sortu ben, beraz, masterra hemen kidiek. Pablo Kinban, periodismo digital masterra zerake korreok eta EHUk antolatzen da bena, eta hor alkartu zen ikasliek, hauretako batzuk sortu ben plataforma hau, eguneratute eukitzeko berari buruz argitaratuten zan guztiz, eta gero eurepe bai sortu da bez edukizek, beran alde, eta euretiz. Da oin, plataforma horretatik abiatute sortu elkartie. Gara Fri Pablo González, Asociación Fri Pablo González elkartie, eta hor gauz bai neu, bai eure Fri Pablokuk, eta beste beran lagun batzupe bai. Elkarte modu sortu gara, bai indar gehiagoa ze lan eitzeko beran alde, gero ekintzak antolatu ibadiz be antolatzeko, ze moten du luzera doiela, igual beste elkarretaratzeren bat, edo firma bilketaren bat, eurek abiatu ben hasieran change.org-tik firma bilketa, olako gauzak eitzeko, elkarte moduan antolatu gara, eta gero bebai crowdfunding bat abiatu nahi gu, ze hau hori peluzerako da antza danez, abokatu barriz esartu guz, gaztu gehiago dakar, eta crowdfunding bat eitzeko hori horretarako bebai sortu elkartie. Hori alde batetik eta berri gehiagoren zain, zinmezu bidali nahiko zenuke hemendik Hamaika Telebistatik gizarteari edo instituzioei ere? Esastuteko kazetari bat dauela Europan preso, inkomunikaute, ezin izen dauela oinarte da amarrile beteragoiz beran semikin berbari pein, eta hori salatuen bidala ez da lonargarriz Europan, eta segiteko babesa emoten, eta aldan bestin jarrepen egitzen komunikabidin bitxartez, eta sare sozialan bitxartez, eta da eskerrik asko, danari. Eskerrik asko zuri ere, Oiana Goiriena gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik, eta guztia gurekin ere konpartitzeagatik. Eskerrik asko zeueri. Eta tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuliko gara. Egunero bezala solasaldiari ekiteko gaurkoan gurean izango ditugu Esti Linares eta Carlos Renedo orain arte. Haupa, Eskalakiko Juanjo naiz, eta hau lertu arte da, bizi musika. Bizitza
Bueno, kaixo, Peña, gudantza taldea gara. Eskerrik asko bizi musika saioari, gurekin kontatzegatik. Hemen gaituzue gure azken singela aurkezten, 7 bala izenekoa, Lider Nandoren kolaborazioarekin. Eta, bueno, zer esan, zerbait falta da esateko. Hori, eskerrik asko Hamaika Telebistako ikusle guztiei, eta badakizue, bizi musika. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Itzaletan ikusten gara gehiegi, baina gaur ez dakit zer egin. Mugitzen zaren inguru usteletatik, deseroso sentitzen naiz ni. Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, ta zu guzti argi duzu. Autoak ta pistola lortu dituzu, aukera ezin dugu galdu. Mila baldintzen menpe bizi zara zu, zure beldurren esklabu. Polizia atzetik badatorkigu, arren atzera ezaditu. Ez gara bonitek lai, baina izango gara gai, batuak batu gaitu. Ere baikun erregai, esan zenidan noiz bai, ta orain ez zaitut entzun. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Zer esan, egin dezakegu, 7 bala ditu goikoan. Nigandik iesean nabilela, aurkitzen zaitut bidean. Bide okerrean bekatutik 3 minutura, hor zara gau astutzen denean. Ez gara bonitek lai, baina izango gara gai, batuak batu gaitu. Behingoz onartuko dute garena, kometa bat, argizpi bat itxuen artean gara. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Zer esan, egin dezakegu, 7 bala ditu goikoan. Egin dezakegu, egin dezakegu. Egin dezakegu, 7 bala ditu goikoan. Egunero bezala, solasaldiari ekingo diogu, tarretarako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Carlos Renedo ere gurekin, eguerdion. Eguerdion. Eta nola ez, asteburura begira jarriko gara, hainbat eta hainbat ekitaldi izan direlako, besteak beste bertsolaritza txapelketa nagusia, Iruñean lehen aldiz ospatu dena, eta Maialen Lujanbio izan delako txapeldun, 3. aldiz ikusi dezagun. Maialen Lujanbio Zugazpi. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari. Ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari,
kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Bueno, Navarrarena bete-beteta, 4 urte hemen egiten den txapelketa, pandemiagatik 5 urte igaro dira urtengoan, zubertan izan da zara, kontatu digute Pinganillotik, zela joan zen? Oso ondo. Niretzako hori aipatzea, elkarteak egitea olako apostu bat, Iruñara eramatea finala, suposatzen duenarekin, azpiegitura eta mugitzea, saleak eta betetzea arena, 3.000 bertsozaleekin, oso ondo jun zen, nabaritzen zela indarra, eta hori, iruditzen zaite, igual normalizatu dugulako, baina egitea olako ekimen kultural bat, improvisazioa gure hizkuntzan euskeraz eta biltzea 13.000, 15.000 pertsona, iruditzen zaite izugarria, eta benetan izan zen egun oso polita. Erakusgarria ere badelako, askotan esaten dugulako, euskal kultura nola dagoen, baina hori izan duteke monetaren beste alde bat ere. Bai, gauza asko aipatzearren, alde batetik nork irabazi duen 3. urte jarraituan, eta horrek ekartzen dagoena da eszenatoki oso desberdin bat. Goratzen dut, berak Maialenek lehenengo aldian irabazi egin zuenean, espazio oso maskulinoa, andortzentikoa izan dena, eta bertsolaritza baitaren nortzuk okupatzen zuten espazioa ez bakarrik eszenatokian, baizik eta baita ere nortzuk jaten ziren. Eta oso irudi maskulinoa zen, hainbat urtera arte, eta Maialenek Rujanbiok lortu egin zuena zen espazio oso maskulino hori, heltzea eta bertan ipintzea, eta are gehiago bere bertsoarekin zen, eta askotan izan alzara emakume bat, eta espazio hori okupatzea, baina gero da zer motatako edukia ematen duzun espazio horretan. Maialenek ekartzen dituen espazioak eta ekartzen dituen edukia ematen du eta pentsarazten du bestelako eszenatoki munduan, eta, berak islatu egin zuen irudia, nirei eman zidana zen tristura, berak entzuterakoan eta islatzen ari zen toki hori eta mundu hori, esaten ari zigun bere mezuarekin norago, zein da gure norantza, zein da bai hizkuntzaren, hezkuntzaren eta hainbat erronken norantza, noragoaz, sistema oso produktibo batean non ezin garen ez gelditzen, eta hor bai feministek askok, Euskal Herriko feministek, hartu egin dutena da, berriro ere Maialenek ekarri egin dagoena da, zaintza ipintzea erdigunean, eta paratzea eta horri buruz berba egitea. Eta hortaz, horrelako espazio batean, horrelako edukia ipintzea eta horrelako bestelako irudi bat emotea, uste dut benetan oso garrantzitsua dela, eta sustraian aldatzen ari direla gauzak. Hori baztez ere, ez holik, bertsolaritza eta justo egun hauetan dala eso ekitaldi berezia eta gainera gure kulturarekin bat atorren ekitaldia, baizik eta zemotatako ekitaldi egiten eda sortzen dugun. Maialen Lujanbio txapelduna, 3. aldiz, baina beste emakume batzuk ere batzuden holtza gainean, 3 hain zuzen ere, lehen aldiz 3 heldu direlako finalan dira, eta hori ere erakusgarri pizkanaka gauzak aldatzen ari direla bentsat. Nik hori izan behar nuen, nik uste Maialen igual agian da punta de lanza edo hor dagoen Izeberren munduko partean, eta egia da gainera bai edukin aldetik, eta uste bai ere bai atxona baitu zela saio osoan zehar bere maila altua dela, buruz-burukoan egon zen ametsekin, ez dut ere ametsere ondo egin zuela, baina nik aipatzea hori bi kontu. Lehenengoa, Maialen igual dela puntaranza, baina horretatzean nabaritzen da, zenolako saretxe lana egin den emakume bertsolarien aldetik, eta datorrela ja azken urteatik, eta hori nabaritzen zen, konplizitatea, Nerea Ibarzagal eta
alaiaren artean, baita maialenekin, eta ustutatzean nagoela ja sare bat, mugimendu feminista moduan jundela osatzen, eta bai edukiekin, liburuak atera dira, bai bertso saio propioak egiten, ja espaldiko partez bakarrik emakume bertsolari osatuta bertso saioak egiten, eta hori azkenean nabaritzen da. Eta ere azpimarratzekoa egiten zait, atzo ere bueltan egiten duen gogoeta, olako ekimen bat, badaia zeo zer, ez dakit, esango nuke arraroa ez dakit beste, munduko beste lekuetan egin alden, baina agian igual egiten dara bai resistentzia puntu batetik ez, defendatzagatik ere bai euskal kultura eta nortasun hori eta horregatik hain darrakasatzua, baina egiten bada beste lekuetan, ez dut uste, olako edukiak egoan aldirenik. Iruditzen zait, olako espresioa normalean tradizioarekin lotuta dagoena, ez bakarrik Maialen, sustraik edo ametsek edo landu ziren gaiak eta landu ziren moduan, aniztasun sexualarena, eta agian esaten duen, ez dakit hipokresi puntu bat, hemen gauden 13.000 pertsona, ez dakit gauden parametro hauetan, baina gauden zuten ez guretzako referenteak direnak, dauden botatzen gaiak, dira oso sakonak, eta ez dut imaginatzen, ez dakit, sartzuela batean, olako gaiak lantzea eta txaloka egotea, 13.000 pertsona txaloka egotea. Agian hori, eskertzekoa dira bai, hori, dauden bertsolarik izatea gehienak aurrerakoiak edo gaiak planteatzea modu sakon batean edo inkluso hori, Maialenek bidea irekitzea eta guztiet hori ere, esanguratsua dela. Bai, polita da, ez da, bertsoak euskaraz entzutea bai, baina tartean, hausnarketa, salaketa, kritika soziala betetik egotea, ez, bertso horiek ere. Bai, da, lehen ez da bakarrik ez da, zerbait kuantitatibo baizik eta baita ere kualitatiboa, eta da, horrek ekartzen dagoena da, baita ere kulturalki zein maietan gauden, eta zein erronka eta egoeretan dago orain Euskal Herria, eta ekartzen dagoena da, gaude momentu batean, non sustraiean eta ematen diren ez da edukiak, oso sakonak dire eta markatzen dauen norabidea, niri pertsonalki ez da harro sentitzoko zerbait. Eta gero nengoen pentsaten ez da, garrozi entzuterakoan, ekorri egin didana da, bertsoa bera. Zen eta bertsoa badirudi beste, ez da, benaldi batekoa dela, eta beste, igual, hasta aro batekoa. Baina oraindik ere ez da mantentzea eta kuantitatiboki ez da baita ere horrelako aberastasuna izatea niretzako oso garrantzitsua da, zen eta baita ere horrek ekartzen dagoena da ze motatako kultura gintza nahi dugu eta ze motatako kultura nahi dugun sustatzea. Eta bereziki ez da Euskal Herria oraindik ere hainbeste lotzea horrelako espazio ez bakarrik sakona baizik eta polita, zen eta bertsoak baita ere ez da nola eraikitzen diren ze motan horrek kreatibitatea, sormena, zein garrantzitsua de baita ez da kulturalerako. Ez da Carlosek aipatzen zuen zarzuela, eta ni benago pentsaten, eta beste lekuetan horrelako ez da bertsoa hemen daukan garrantzia beste lekuetan, ez deko eta ez nago hitz egiten bakarrik estatu mailan. Nago hitz egiten, ia mundu mailan, non geratzen den horrelako sormena, eta uste dut dela harro sentitzeko, eta bereziki horrelako ekitaldiak mantentzeko. Ez soilik parafernalia horrekin geratzea, zen eta azken finean gabonetan parafernalia betetzen gara eta dauzkagu 1000 ekitaldi, baina horrelako ekitaldia berezia eta kulturarekin dagoena eta gainera jaskazereko kultura baizik eta edukiarekin eta osnarketarekin lotuta dagoen zerbait, da bereziki ez da apaitzeko bat, gauza apaitzeko eta batez ere bereziki mantentzeko. Zapore honarekin ez, 5 urteren ostean mintzat, bertso txapelketa nagusi honek eratu eta duena, bai. Beste ekitaldi nagusia izan dena asteburuan zehar, aipatzeko Atortxurrok elkartasun jaialdia bueltan izan delako, Atarrabian aldarrikapenak oraindik ere bizi-bizirik daudelako, Sandra Urra, Nafarroako Iruñako lankidea bertan izan da, eta bertaratuetakoekin ere hitz egin du. Ikusi dute Atortxurrok era Euskal Herriko txoko guztietatik etorritako gazteak eta ezain gazteak etortzen dira. Zergatik animatu diren eta ze talde ikusteko gogo bereziak dituzten galdetzera atera gara.
Gu Basauritik eta ni Barakaldotik. Otzarretik. Tarrekaldetik. Santurtzitik, biak, bai. Tolosatik. Tolosatiken. Bai. Lehenengoa da. Bai, lehenengoa da. Negukoa, bai. Bestean ez. Normalean udara juten gara. Udakora. Bai, beste batzutan egondakoa, ja. Bueno, ni etorri nintzen pandemia aurreko atortxura baita ere, baina bere lehenengo atortxua. Bai. Urtero etorri izan geha, bai udarako eta nebaita indanan, eta neguko nebaita. Ez dakigu, sin más, osea, nahi genuen etorri eta zegatik ez da kauza besteko eta boiatzeko eta holan. Ohituragatik edo, festa dago, barrura, eta baita ere dekon importantzia eta garrantziaren gatik baita etorri gara, azkenean euskal presoak etxera rebindikatzeko. Bai, azkenan da, bai, ekimenak daukan, berez, izan nahi eta atzedia datorrena, eta berez ekimena. Bueno, euskal musika gozatzeko leku aproposa dela uste dugulako, eta jende gazta datorrelako, eta hola. Bueno, elkartasuna adierazteko, hori lehen da dizti, eta gero baita ere ondo pasatzeko, lagunekin eroteko, eta beste giro baten. Ni Brigade. Ni baita. Eta Merina Gris, bai. Eta Tremenda Jauria. Eta danak. Bai, Segismundo Toxikomanio. Ni egia zonda ez dakit. Hartu dut egin programa zer nahi gogoratzen askotaz. Ez dakit egondakoa, bertindu ez da egia zonda. Ez dakit. Nahiko ditugu. Bai, nahiko ditugu. Adibidez, bulego. Eskakeitanen jira amaituko da urten, orduan eskakeitan baita ere, Tremenda Jauria, bulego, ez dakit asko daude. Tremenda Jauria. Eta ez dakit, denak dira talde honak. Egia esan, urtero oso talde honak ekartzen dituzte, así que... Oso goiza horretako, Oso goiz ez dute dan, así que ondino ez. Gero harrapatzen badin banauzu bai, baina ez dutxut ez prometiuko. Bai, gero harrapautu eta abesteko du fijo. Ez que oso gaizki kantatzen dugu, ez betu. Bai, oso gaizki kantatzen dugu benetan. Joder, betekoa. No voy a dormir contigo esta noche, si me puedes llevarme en tu coche, no puedes hacer nada que me convenza. Te la chapa. Ikusi ditugu, hainbat eta hainbat gazte, Atortxurrokera bertaratu direla, elkartasun jaialdiara parte hartzera. 27. edizioa urtengoa, Ean izango den azkena, horren zain ere, ez da? Bai, gainera hori zen aldarkepen nagusia, gertu. Aber, gogoekin, bentsat amaitzeko arrazoi nagusiarekin, eta uste, nahiko... Esango dela ez bakarrik Atortxurrok dela espreski, ekimen bat ere bai aldarrikatzeko hori euskal preso politikoen egoera, eta maitu behar dela espetxe politika hau, baizik eta egon diren beste ekimen potenteetan, asteburunetan, hitz egin dugu bertso txapelketaz, nola ez aipatu dira sigetan dauden lagunak, eta gero hitz egiten badugu ertzainek edo bai balen inguruan, ere bai, nola ez, abesti famatu horretan, ere egon da alarkipan hori orduan. Hori dutzen zen dela esanguratsua, oraindik, espresio kultural handietan, mantentzea presoen egoera pilpilean. Gustatu zait ere hori gazten ekarpena, inork ez du esan jundela ligatzera edo, guztia jundira arrazoi politiko sozialengatik, baina, hori azpreparatzea eta gero zuk esan duzuna, 27. edizioak gira hor nahaztutele bai udako tarteko horiek, baina denbora asko mantentzen eta oraindik arrakastatsua eta jendeak erantzuten du eta batez ere posgarria dela ikustea erreleboa, ikusi dute auzoko gazte bat, nik ja urten ez nazgun, baina ikustea auzoko gazteak ere oraindik animatzen direla jutea eta hartzen dutela lekukoa. Bai, lekuko horretan nengoen justo pentsaten, Carlos, nola mantentzen... Egia da jaia denoi gustatzen, denoi igual, denoi ez, baina egia da dela zerbait kulturalki oso markatuta dekoguna, dela jaiak disfrutatzea eta ekitaldiak egitea eta bereziki egun hauetan, ezta? Eta are gehiago pentsau daramagula ia 3 urte, ezta? Nola pasatu egin ditugun, zein egoeratan, eta askotan planteatzen dut, niko gogoratzen dut, pandemia oso gogorra zenean eta guztiz
etxean geudenean, ni sortea izan nuen, eta bai kolaborazioak egin behar nituen, ez da, adibidez, telebistan, eta gogoratzen dut galdera bat, ez da, momentu horretan, eta esan zen. Zuek uste dozue gauzak berriro, ez da, etorriko direla gure ohiturak aldatuko egingo ditugula hau eta gero, eta, el momento katastrofiko horretan askok esaten zoten dana aldatuko zela, eta ni ziur nengoen, ez nekien noiz amaituko zan, ez nekien zen eta ez netzen, ez da, horretara trobitzen, baina ni banekien gauzak berriz etorriko di zirela, eta gure ohiturak etorriko zirela berriro, eta uste dut garrantzitsua dela, eta ni beti izbintzen nola aldatuko dugu gure ohiturak adibidez matxismoaz bazin dugu aldatu, eta dela urteak daramagun zerbait orduan. Nola bestelako ohiturak eta gainera guretzako ez da, hain garrantzitsuak diren ohitura horiek nola aldatuko dugu orduan. Alde batetik poza ematen dit, ekitaldi horiek bueltan egotea, eta bestaldetik hori errelebo hori nola ematen dena. Batzutan askotan ez dakit errelebo hori dela oso superficiala eta benetan edukia hartzen badugu kontuan. Eta uste dut errebindikazioa eta aldarrikapena eta hausnarketa, maila batzutan oso modu superficial batean hartzen ari gare, ez da? Baina beti ere mantentzen baldin bada eta simbolikoki garrantzitsua bada, ondo iruditzen zait, ez da? Baina, eta bero bestaldetik horrelako ekitaldiak ezin garrantzitsua dira, eta hemen ez da, eta bereziki Euskal Herrian hartu egin dira ekitaldi batzuk super makro festiboak direnak, eta nora joaten da dirua baita ere. Eta nago pentsaten adibidez, bebek alai baten, adibidez, haipintzearen, ez da, eta horrelako baita ere, horrelako beste ekitaldi batzuk, ez da, herrikoak direnak, eta gero zertara dagoen dirua, zer dagoen atzean, eta zer dagoen atzeko ganbara horretan ezinbestekoa da. Ez da bakarrik ematea dirua hainbat. Ez dakit, abeslari eta gainerako oso famatuak direnak eta gero bereziki nor kantaletzen dagoen eta zein den helburua, uste dut, izatea beste errebindikazio hau eta bestelako ekintza hauek baita ere egiten dau eta da beste moduak egiteko. Euskal Presoen sakabanaketarekin amaitza gertu dagoen arren oraindik ere lana gelditzen dela, hori sebera azpimarratu du Atortxurrokeko antolatzaileetako batek, Aitor Agirrezabalek, eta elkartasuna gainera ez duetenik izango, Gabonetan badakizu espetxera martxak antolatzen direla, urtarrilean ere sarek antolatutako manifestazioa badagoela, beraz elkartasunak ez du etenik hortxe Aitor Agirrezabalen hitzak. Ikusi zen beharra eta ikusi zen aukera bat. Alde batetik zegoen beharra handi bat, azkenean dispertso politika martxan zegolako, ehunka herritar zirelako astebururo errepideetara atera behar zirenak, haien senide eta lagunak ikusteko, eta ikusi zen aukera bat, ez zegolako horrelako musika jaialdirik, ez izan zen beste esparru bat, zeinetan aldarrikapena hori ere luzatu. Eta aldarrikapena luzatzearekin batera, ekonomikoki borroka hori laguntzeko. Hasi zen modu apal batean, frontoi batean, 1000 lagunendako jaialdi esan dezakegu txiki batean edo, eta urtez urte ikasten joan da, ikasten joan gara, esan dezakegu batzuk beranduago sartu gara Atortxurroken antolakuntzan, bada oraindik ere lehen biziko atortxo horretatik hemen antolakuntzan jarraitzen duen jendea. Eta gutxinaka azten, gauzak ahalik eta hobekien hobetzen, eta urratsak ematen behingoz hau beharrezko izan ez dadin. Baina esan oraindik lana badago. Gertu horrekin adierazin nahi izan duguna hori izan da ez, urrats oso garrantzitsuak eman dira. Atzo bertan ere ezagutu genituen beste izen batzuk, Euskal Herriratuko dituzten beste preso batzuk, eta gutxi dira, kopuru osoaren artean gutxi dira Euskal Herriko mugetatik kanpo dauden presoak, baina gutxi izan da ere asko dira, gehiegi dira. Beraz, helburua zero, zenbaki hori zero izatea da, ez? Beraz, gertu gaude helburua lortzetik, baina gertu egoteak berak esan nahi du oraindik ere oso urrun gaudela. Azken urratxe garrantzitsuena falta egiten dela. Eta aldi berean esan nahi duguna gertu horrekin da, Euskararen beste adiera horrekin prest gaudela urrats hori emateko, eta prest behar dugula jendea. Orain arteko urrats guztiak ez dira inertzia zeman. Eman dira jendeak egin duen lan guztiagatik, kolektibo ezberdinetan, herri auzo dinamika ezberdinetan, eta orain arte egin den bezala, hemendik aurrera, falta den urrats hori emango da, jendeak apretatzen jarraitzen badu. Pentsatzen badugu bide hori inertziaz bukatuko dela,
uste dut kolpea handia hartu dezakegula eta oraindik asko luzatuko litzatekeela bide hori. Beraz, guztion artean apretatzen dugun eta bide hori behingoz amaitzen. Garrantzitsua ez, bota duen azken mezu hori ez, bidea gertu badagoen ere, oraindik ere lanean jarraitu beharrekoa dela. Bai, eta gaian nengoen pentsatzen, 137 preso ez, oraindik daudenak ez da bakarrik Euskal Herrian egotea, osea, uste dute prozesua izango da luzea, ze horren ostean ere dator presoaren beharrak asetzea, eta gor daude beste elkarte batzuk harrera modukoak, baina ez da bakarrik amaitzen dispertsioa amaitzen denean, urrengo pausoa izan behar da guztiak egotea kalean, eta urrengo pausoa izan behar da euren bizitza duina ere bai mantentzea, azkenean egon bazara espetxean 30 urte edo hamarkada luzeak, horrek ero exigitzen du plan bat, hain zuzen ere, nahiz eta izan senideak edo lagunak edo hausoko herriko harremanak, plan bat berriro bueltatzeko bizitza politiko, sozial, lanera, eta dauden behar guztiak azirtakoteko, eta gaur egun baldin badoia arazoak edozein pertsona gazte edo horrela, modu duin batean bizitzeko, imagina dezagun urte asko espetxe barruan egon den pertsona batengatik. Orduan, badago bidea espero dezagun izatea alik eta laburrena, baina asmatu beharko dugu elkartasun keinuak hemendik aurrera asetzeko behar guztia. Eta bai gustatuko aitzareke berreskuratzea ez esan duena uste dut interesgarria dela aipatzea guztia egiten dela modu herritarrean eta antolaketa edo auzolanean esan aldugu eta antolatzen dela horrela. Eta uste dut hori badela ere bai, azpimarratzeko ez bakarrik kasu honetan atortxoroko den kasuan delako ekimen politiko bat, baina baizik eta adibidez ere bertsotzarpeketan atzo ere pentsatzen duen. Zenbat pertsona daude hemen auzolanean, bolondrez, lanean, hau egiteko, eta inkluso plantamendua, eguneko plantamendua, beti ez, albideatzea hori, jendea jutea autobusetan, edo bazkaltzea kanpoan, kalean, edo atortxorroken kasuan, ikusi banean ere bai auzoko gazte bat hortzegoela, esan dut, oraindik ere ez galtzea perspektiba hori, parte hartzaile esatea, eta modu herritarrean antolatzea, eta jendea jurnalizatea, elitismotik pizkat eta aztik esan du ez, bestelako festivalak BBK Live, eta uste dute dela kontra, elitismotik dauden proposamen herritarrak. Bai, nengoen pentsaten ez da, eta gainera zenbat aldatu egin diren errolako espazioak horrezegaitik, eta BBK Live baita ere deko beri historia, ez da? Baina zen garrantzitsua den mantentzea herriko jendarterako eta batez ere helburua, ez da? Hor Carlos Dek aipatzen zagoena zen, ez dugu ahaztu behar, oraindik ere erronkak daudezela. Egon algara ados edo esados edo bakoitzak bere historikoki, baita ere nola binkulatzen den historiarekin, izango ditu bere nabardurak eta bere zehaztasunak honekin, ez da? Baina bai dagoena zerbait dela, egin gainean eta dela superobjektiboa dana, oraindik ere ez da, daudezela erronkak oso garrantzitsuak, eta da zen motatako ibilbidean nahi dugu elkartasuna hori bideratzeko. Zer eta batzutan, ez da, ipintzen ditugu bestelako ekintza, bestelako gauzak mahai gainean, eta oraindik ere, ezin dugu ahaztu, hau izan dela, ez da, sustraian eta historikoki izan dugun historio bat, eta historio hori badirudi ja ez dela, eta praktikatzen ari garena batzutan, edo zine sentsazioa dela, da isiltasunaren kultura. Badirudi ez dela, ja pasatu egin da denbora, hau jarraitu egin behar dugu, baina oraindik ere badaude historiak ez direnak itzi. Eta ez dugu benetan, ez da, eta eskubideen, oinarrizko eskubideen eta giza eskubideen urraketak suposatzen dituzten ekintzak mantentzen direla, adibidez, ez egotea hemen, edo adibidez, benola egin diren, ez da, haien urteak, hori ez berrik ustea, horri buruz ez hitz egitea, eta bestelako prozedurak eramatea, batez ere elkartasun batera bideratzeko. Eta hortatik hori ez dugu ahaztu behar, zen eta bestela historiak eta ahazten dira, eta praktikatzen ari garena da isiltasun kultura bat, ez dagoena, benetan, eta hau gure bizitzan guztian gertatzen den moduan, baita ere gure harremanetan, eta ez bada hitz egiten dena da hori inkistatzea eta horri buruz
benetan egoera konstruktibo batean ez eraikitzea gauzak, edo ez eraikitzea historia, edo ez eraikitzea ekitaldeak, edo ez eraikitzea ekimenak. Orduan, berriz ekartzea eta horri buruz hitz egitea, askotan hitz egin dugu hemen, zen garrantzitsua den bestelako ekimenak egitea eta honi buruz benetan, baina ez dakit noizbait hau etorriko den zen eta badirudi denbora pasatzen dagoela eta daukagula beti bestelako prioritateak. Ikusten duzu ez, ekitaldiz beteriko asteburua izan dela, esango dugu baita ere, ertzainak kontzertuaren aipatuko dugu dagoeneko hildo beretik doalako, eta badakizu ertzainak agurra esaten ari direla, asteburuan izan dituztela bi kontzertu Barakaldoko beken, azkena izango dela Gasteizen urtarrilean, eta besteak beste nola ez aldarrikapenez beteriko kontzertua ere izan delako, ikusi ditugu bertan hainbat eta hainbat euskal personaldeko ikurrak, eta entzungo dugu nola ez iruren eta 74 abestaren zati hori. Hunkigarria izan zen, edo behintzat pantailan bestaldetik ezirrara hori badago baita ere. Azken oroitzapena edo azken izan zen, azken irudi hori Bilboko antzokian jozuten kontzertuarena, abesti hura, zenbat jente batera ez, eta orain berrituta ez, ikusi dugu berriro ere, hainbat eta hainbat koruan batera abesten abesti hori, ez dakite, zuek ez zineten egon ez da ere, ez da? Ez, baina justo ez da, irudiak ikusten ez da, gauden komentatzen, baina izan nituen lagun batzuk ez da, joan zirela ikustera eta komentatu egin zidatena, etorri egin ziren super emozionatuak benetan eta komentatzen zuten, ez da, izan zala oso kontzertu berezia eta irudiak ikusita baita ere, eta justo lagunek komentatu egin zidaten, zala oso polita gertatzen zen zerbait, joan zirela adibidez gazte asko, baina haien gurasoekin. Eta izan zen momentu bat, eta orain ez dela ez asko, ez da, justo beken, ospatu egin zela, adibidez, el reggaeton festival, eta egon zen, ez da, irudi hori tartekatuta, eta nengoen finkutzen edo, jostein, desberdina zen, irudia eta zein garrantzitsua den horrelako, baita ere horrelako espazio baten beken, ekartzea horrelako kontzertuak eta horrelako espazioak eraikitzea hain politak izan direna zen eta bereziki ez da trasladatu egin zidatena zen oso intergenerazionala zen eta horrek oso baloratzekoa da zen eta beste espazio batzuk ez daukate indar hori egiteko. Zer eta igual izan da belaunaldi markatu batekoak, baina adibidez ertzainak ekartzen dagoena da edo ni konektatzen naiz nire gurasoekin eta haiek entzuten zutenak edo konektatzen naiz hainbat egoeretan eta da Euskal Herriko kanta eta kontzertu bat, ezta? Eta hortatik espazio hori balioztea eta hori irudiak hitz egiten dute haien kabuz, baina niri ez da trasladatu egin zidatena zen hori oso espazio berezia eta oso emozionala suertatu egin zala. Bai, ni egia esan hori, agenda kontuagatik ja, eske ezinezkoa da, batzutan ja gauza gehiago egitea.
Bai, baina nik esango, batzutan daukat, lagun pilo bat egon ziren, eta guztiek esan diate, zoragarria izan zela, eta uste dut gainera, ertzainak asmatu duela, benetan, lantzen, ez dute egin nire iritzia, revival bat aluzu, landu dute ondo, ikusten da mimatua dela, jendeak esaten zuen, abestiak zen dela, ondo landuta, hobekuntza, nabaritzen zela, ez zela bakarri jotzea garairretako abestiak, dena, ondo esantuta zegoena, eta uste dut ere, hori kulturalkire bai eskertzekoa dela, bestelako ekarpenak eta egitea, nik revival hauekin orokorrean daukat kontraesan bat, nik ulertzen dut, ezik izan duela azkenean garai politiko-sozial batzuetan eman zela adierazpen kulturala hauek, eta normala da guztiok nahi izatea, edo bizi izan genuelako momentu batzuetan, edo izan dugulako lotura bat, berriro, berbizitzea espazio hori, eta humanoa dela eta logikoa dela. Gero, batzutan kulturaldetik, dutzen zait, kezkatzen nagoela da, ez ote gauden, ematen espazio gehiegi iraganeko adierazpen hau da. Ondo dago eta humanoa da, baina esote gauden estaltzen egun dauden adierazpen kulturalak eta honekin nik ikustea jarri diren baliabideak administrazio publikoen aldetik, EITB taldeen aldetik, nik batzutan geratzen, kasu honetan, etortzen zitzaia burura errokarrola batzokian, ez dakit oso ondo ja nun geratu, EITBek egin duen apostua, eman du telebistan, iragarkiak eta doka kontrasan hori, uste dut, igual, logikoa dela, da evento bat soziala gure herrian, eta holan landu behar dan, baina aldi berean ikusten dut, estaltzen ditugula beste adierazpen kultural batzuk gazteetatik datozenak. Orduan, nik egia zan, etortu behar dut, kontsumitzen dudala dauden revival espazio, berritzarrak guztien zuenean, ni egon nintzen hor, lapoia gueltatzen, ez daukate, baina da kontrasan bat, gaudela beti, bizitzen apur bat, iragan gertu batetik. Eta ondo dago, uste egin behar dela, baina uste egon behar diela adierazpen berri batzuk, torkizunean egoteko revival batzuk. Eta gero, ez den ere, egon dela generazio bat oso demografikoki ere oso potente izan eta oraindik gaudela okupatzen festa edo espazio kulturala edo orokorrean. Orduan, da, baina, hori, nik uste lagunek esan zidatela izugarria eta da mutuko nahi zela ez egoteaz. Nurenak daukazu tartea, agian neurtarreian joteko aukera. Serioak jarriko gara orain, Osakidetzari buruz hitz egin behar dugulako gaurkoan, gaurko espero zirelako Gotxonen Zagardi osasun sailburuaren adierazpenak Donostialdeko Estian gertatutakoaren harira osasun batzordean, Eusko Legebiltzarrean, eta sailburuak bazalpenak eman ditu bai, baina esandakoak ez ditu taldeak asebete, entzungo dugu. Harremanak eta kudeaketak normalizatzeko esparru horretan dira Osakidetzako zuzendaritza nagusiak gaur hasten dituen elkarrizketak. Eta baita zerbitzuburuekin, baina baita bertan dauden beste erdi mailako karguekin ezagutu ahal izateko. Eskatzen dutena, aldarrikapenak egin dituztena, baina baita ere beste profesionalek eskatzen dutena. Elkarrizketek beraien bidea izango dute eta uste dut beraien bidea egiten ere utzi behar diogula. Adostasunak eta ezberdintasunak izango dira bide horretan, baina normaltasunerako bidea jarrita dagoela pentsatzen dut. Sagardui sailburua, aipatzen ez, da gaurtik aurrera bakarrugabetuekin egingo duten bilera sorta hori, Osakidetzako zuzendaritzatik, baina talde parlamentarioak ez ditu asebete, esan bezala, beraien ustetan ez ditu azalpen garbirik eman, eta ez ditu ez da ere beraiek egindako galderei erantzunez, baina eta berriro errepikatzen ari direla, aurretik estandakoak. Gaurkoan ere Iñigo Urkullu lehendakaria izan da EITB-en elkarrizketatu, eta Osakidetzaren berrantolaketaren helburua aurrestea ez dela aipatu du, besteak beste aipatu du 10 urteetan nolako gorakada izan duen Osakidetzaren aurrekontua, eta Osakidetzaren baitan arazoak daudela onartu badu ere, krisi larririk ez dagoela
aipatu du. Ez dakitzen nolako aldea ikusten duzuen, ez? Agintariek esaten dutenaren aldean, eta bestalde gizartean ikusten dena, norbanakoek ikusten duguna, edota langilek ere salatzen dutenaren artekoa, ez? Bai, begiratu egin gara nork hasten da. Zergaitik, segurenik ez dakite, nago orain momentu honetan Carlosen burua irakurtzen, eta igual erratzen naz. Baina ia da, ez dakigunean, ez da muinan eta barren nola ematen diren, ez da, akordio hauek nola ematen den baita ere, ez da, Eusakidetzako gainean daude zen pertsona horiek ez ere gertetatu egin dan, kostatzen zaigu, ez da, beste hori kanpotik ez da baloratzea zerbait. Hori lehenengo gauza. Nik egingo dudana ikusten ari naizenetik eta hortzen diren informazioetik, ordeun seguruenik baloratuko egingo dudan egoera, edo ekibokatzen dut, edo igual ez nago, eta gainera ez nago jakinaren gainean honi buruz. Baina bai nik bakarrik ez da, irudiak ikusita eta gertatu egin diren aldarrikapenak ikusita, nik horretan oinarrituko naz. Eta hor ikusi egin da oso argi Donostiko ospital ez bakarrik goi mailakoek, baizik eta bestelakoek etera egin direla eta komentatu egin dutena izan dela, hau ez dela legibidezkoa izan. Hartu egin direla, hainbat erabaki oso asimetriko modun, non ez direla hartu. Ez direna jausatu inongo arkodiorik, inongo mai elkartasunik, non ez dana baloratu bereziki zer behar zeuten eta zer gertatzen zen. Eta horrek, eta gero ikusita, ez da, Zagardorin diskurtsoa eta egin dituen adierazpenak, niri baita ere ez ditateki geratu zagertatu egin den, eta zergatik eraman egin diren horrelako erabakiak. Orduan, niri ez bazait argi geratu, eta ni guztiz kanpo geratzen banaz, eta ez nagoela pinkulatuta ez da egoera horrekin, ulertzen dut guztiz, ez da, Donostiko ospitaleko ez da pertsona langilek azerre egotea, eta esatea ez direla nahikoa. Eta behar dutela, bestelako adierazpenak gutxienez, barrutik eta hor, bereziki non ikusten dodan egon behar direnak, ez da, adierazpenak, azalpenak, eta izatea amai akordio bat, eta honi buruz hitz egitea, bestela, lehen aipatu izan duguna, eta egia da, EAJ kornetara, eta oso ohituta dago horrelako jokabideak izatea. Zerbait gertatzen da, bomba ateratzen da, eta joaten da poliki-poliki denbora pasatzen, dana azten dugunar arte. Baina gauzak ipini egin behar dira, ez da, gainean, eta nago orain, ez da, pentsaten zer gertatu egin zen, nola esan zakorrentziaren izena, gertatu egin zenean hori derrumbe batzuk egun zirenak. Zaldibarren gertatu egin zena, benetan pentsaten badugu, egon dira salpenak, egon dira mai gaineko akordioak, ez da, ze gertatu egin da, eta segurenik praktikatuko dute horrelako jokabidea, esan da, denbora pasatzea, eta egongo dira beste gauza batzuk. Eta hau jarraituko du, eta bilbide bat jarraituko egingo dau. Baina, ostras, uste dut garrantzitsua dela politikoei ez datea, eta haien erantzukizunak hartzea haien sorbaldetan bestela, badirudi, zer egin aldezaketela, eta are gehiago sistema publiko batean, non egon behar dira erantzukizun batzuk eta salpen publiko batzuk. Bai, nik uste dut dagoela esaera bat, esaten dena norbaitek ilargia markatzen duenean, leloak edo begiratzen duela atxamarra, nik uste Sagardui dagoela begiratzen atxamarra, eta hau da, bere diskurtsoa dago arazo puntual bat, eta badaukagu, hau normalizatu aldugu, normaltasun batekin landu aldugu, da elkarrizketa bat. Eta uste dut, atzean arazoa, ez da zuzendari orde batzuk dimisioak orkestra horrela Donostialdeko ospital batean. Arazoa, niretzako egiturazkoa da. Nigon naiz auzoko ambulategian bertako medikuekin egiten elkarteratzeak salatzen dauden murrizketak eta zeinen Osakidetzaren egoera. Pandemian agerian geratu zen daukagun osasun zerbitzua oso osagula dela eta ez dagoela inbertsiorik. Orduan, arazoa ez da, nik uste dut nahiko esanguratza dela pertsona batzuk daudela postu altu batzuetan dimisio bat aurkestea edo horrela, horrek esan nahi du, azpian dagoen arazoa larria dela. Eta nik uste agerian geratzen dela gure osasun sistema
egoera oso kaskar batean dagoela. Nire kezka zein da, uste badela momentua, guztion ardura denez, bai herritarren aldetik eta bai langileen aldetik, planteatzeko bestelako ofentziba bat, eta ez ustea aukera estik esan duena. Ez, luzatzen dugu, dira arazo lan gatazka konkretuak, agartuk izaten zuna, eske daude, gainera da, eskumako sarrajoi moduko, daude milaka langile osakidetzan, eta arazoa dira 32 pertsonarekin. A ver, la mayoría silenciosa, orduan zer da, langile guztiak daudela ados, euren politikekin, euren inbertsioekin, herritarrok ez dugula ez, zuk esan duzuna, herritarren sentsazioa ez dela, gaduela hori, murrizketa ez dagoela inbertsiorik, iruditzen zait, edo planteatzen dugu ez da beste parametro batzuetan, eta hori torri behar dela, guztion aldetik, ez bakarrik profesionalen aldetik edo sindikatuen aldetik izan behar dela, zeo zer konpartitua, eta horren da momentuaz, eskumaren politika ez da izango inoiz horren aldeko apostu egitea, izango da privatizazioa, izango da dirua ez inbertitzea eta dirua gehiago sartzea, ikusten duguna, porlana, bestelako espigitura erraldoioetan, orduan nire kezka da hori, lortuko dugu eztabaida benetan ondo kokatzea edo jarraituko dugu guztien Urkullo eta Sagarduri hori planteatzen ez, normaltasunarekin, elkarrizketak, Gabonan ostean hitz egingo dugu, hor dago koska nagusia. Galdera hori airean, beste gai batzuk ere jorratu behar ditugu gaurkoan, nazioartera begira jarrita, hain zuzen ere, Asier Blas daukagulako itxaroten pataiaren beste aldean, bera da EHUko zientzia politikoko irakaslea, Asier, kaixo eguerdion? Kaixo eguerdion. Ukrainako gerrari buruz galdetuko dizugu lehenik eta behin, azken egunotako berriak badirelako Errusiak Ukrainako energia azpiegiturai eraso egin diela misilekin. Ez zen motatako azpiegiturak dira eta zenolako ondorioak ditu honek gerra testu inguru batean? Nagusiki azpiegitura elektrizitate azpiegituren kontrako erasoak izan dira, ezta? Horrela, lortzen dutena da, momenturen batetan lehengo astean, elektrizitate horniduraren 40% bertan bera gelditu zen. Eta alde horretatik, egoera okerragotu egiten du, batez ere ikuspegi humanitario batetik, izan ere, herritarren parte handi batek ez du izan edo izan duera murriztuan argindarra, eta argindarrarekin lotuta dago ere bai, zenbait berogailu sistema ere horrekin daude lotuta, eta kontutan izan behar dugu negua dela, ezta? Eta alde horretatik, egoera kaskartu egiten dela. Hala ere ez da gauza berria, badakigu udazken honetan Errusiak zenbait eraso egin dituela azpiegitura elektriko hauen kontra, baina aldez aurretik ere, gogoratu behar dugu ere, 2014tik Ukrainak gauza bere egiten duela Donbasen. Azpiegitura elektrikoen kontrako erasoak etengabekoak izan dira, 2022 urte honetan ere bai, eta nolabait ere egoera humanitarioa horretan egoera txarragoa bilakatzen da, hain zuzen ere Donbaseko herritarrek bizi dutena 2014tik momentu honetan Errusia zabaltzen ari delako Ukraina osora. Kontutan izan behar dugu, Donbaseko herritarrek adibidez bizpahiru orduko hornidura izaten dutela, hornidura izaten dutela 2 orduz baino ez, egunean. Eta egoera argindarrari dagokion egoeran, antzera ere, argindarra ezain txarra, noski ez 2 ordu, baina baita ere murriztapenak izan dituztela. Oraingo honetan, ikusi dugun bezala azkeneko asteetan, egoera hori Donbasetik salto egin du, eta Donbasen jarraitzen du, eta baita ere Ukraina osoan. Gerra estrategia, eta horren ondorioak berriro ere herritarren gain jausten direla ikusten dugu gerraren muina hori sebera ere badelako. Latinoamerikara salto egingo dugu, Perura hain zuzen ere protestek eta tentzioak bere horretan dirautelako, hain zuzen Dina Boluarte presidenteak dimititzeari euko egin ostean, gehiago areagotu direlako protesta horiek eta tentzio hori, dagoeneko gutxienez jakin dezakegunaren arira, 25 hildako daude poliziaren eskutan, zer ari da gertatzen Asier? Gatazka ez da berria. Castillo presidente bezala hautatua izan zanetik, Castillo boteretik kanporatzen saiatu dira, 3 impeachment saiakera egon dira, kargugabetze saiakera egon dira, eta 3. aurrera atera da,
aurrera aterako zen edozein kasutan, eta aldez aurretik ere Castillok hartu zuen erabakia izan zen dekretu bat egitea parlamentua disolbatzeko eta hauteskundeak aurreratzeko, hori konstituzioaren kontrakoa da, baina, interpretazio gehienetan, interpretazio bat dioena ez dela konstituzioaren kontrakoa, eta hau erabili du eskuinak, eta baita ere zenbait Castillo hori babesa eman zioten zenbait sektorek, erabili dute, esateko, Castillok estatu kolpe bat eman duela, baina estatu kolperik ez du eman, inundik inora. Ze estatu kolpe da, zuk dekretu bat aurrera ateratzeko indarrik ez dakazunean. Bueno, dekretua legez kanpokoa izango da edo ez, baina hori normalean auzitegi gorenek edo auzitegi konstituzionalek erabakitzen dute. Hortik aurrera, impeachment prozesua edo kargugabetze prozesu hori aurrera aterazan, ia modu espres batetan, eta Castillo gainera atxilotu egin dute, hor dago diferentzia. Ez da bakarrik kargugabetze bat, baizik eta atxilotu egin dute, eta funtsen esan daitekena da, hau dala estatu kolpe lehun bat, estatu kolpe parlamentario bat, deitu nahi baldin bada, ez dala gauza berria Latinoamerikan, ohituta gaude azkeneko 2 hamarkadetan, Fernando Lugo izan zuen Paraguain, neurri batean ere zelaiak Hondurasen, beste tamaina batetan Dilma Rousseffek Brasilen, eta bar, ez da. Kasu honetan, zergati dago gatazka hain muturrera eraman da, eta zergati dago hain beste tensio, egin den moduagatik, Castillo atxilotuta dagoelako, eta Castilloren atxiloketa eta jazarpen guzti honek, 0 minututik aurrera eraman dana, eta hori konstituzioaren espirituaren kontrakoa da, sistema presidenzialista bat, ez da sistema parlamentario bat, ez dago zentsura mozioa. Presidente bat kargugabetzeko motiboak behar dira, eta motibo horiek dira gaitasun eza, gaitasun fisiko edo mental eza. Egia da mentalen ezan, horretan Perun dakatela gauza oso labankor bat, dala gaitasun moral eza. Eta gaitasun moral eza zehaztea, zaila da, ze interpretazio oso desberdinak egin daitezke. Edozein kasutan, hautatu bezain Laster lehenengo impeachment prozesua martxan jarri zuten, eta horrek adierazten duna da, hasiera-hasieratik estatu kolpe bat emateko borondatea zegoela. Eta estatu kolpe hori, eta Castilloren kontrako jazarpen horren atzetik dagoena da, mezu bat bidaltzea Peruko gehiengoari, gehiengo pobre eta indigenari. Esatea nolabait ere da, etzaitezte saiatu beste behin ere, presidentetzara iristen. Ze Castillok ez zuen munduko beste zer egin boterean. Baina badirudi, indigena bat, edo nekazalgunetako maisu batek presidentetza hartzea, Limako elite politiko eta ekonomikoentzat jasangaitza zala. Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Politikotako irakaslea. Eskerrik asko, gaurkoan gurean gai guzti hauei buruzko azalpen hain zeak emateagatik. Eskerrik asko, hurrengo arte. Eskerrik asko zuen. Bueno, ez digu denborarik ematen Perunek eta Ukrainian gertatzen ari dena komentatzeko. Beste egun baterako utzi beharreko dugu. Estili Inarez, Kalorren edo eskerrik asko beste gurean izateagatik. Eta ordu baitatik aurrera, eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan. Haupe, gumugan gea, Donostitik, hemen dakazue bizirik ez bagaude gure lehenengo diska, eta diskari izten ematen dion Emari kantuaren bideoklipa kaleratu berri dugu, eta espero dugu gustatzea, disfrutatu eta bizi mugan.
Hirugarren bertso txapela nagusia poltsikoratu du Maialen Lujanbiok eta beste behin 2009ko eta 2013ko buruz burukoaren argazkia ikusi da Amets Arsaiuzekin aritu baita aurten ere. Iñaki Muruak jantzi dio azkenik txapeldunari txapela. Tentsio handiko eguna izan zen bertsolarien hitzetan, igandean Iruñan jokatutako finala Lujanbiok lana erruz egin zuen egun osoan, kontzentratuta eta betarte serioz nahi zituen bideak zartatzen. Buruz burukoan lasaitu zitzaion bisaia eta piztu begiradan Amets Arsaiuzek eta biek plaza harrotuko zutela erabaki zutenean. Orain 5 urte txapeldun izataren ordainetan igandeko geltokian igozten txapelketaren trenera Lujanbio. Erakustaldia eman zuen hasi eta buka eta 2240 puntuak dira horren erakusle. Beste 7 bertsolariak nola nahi ere bikain aritu